Naiz eta jakin arek berrobi, bihotz barruan duela, agudo aztu zaio muñoain, mozkor batian bezela. Naiz eta jakin ilea berrogei, gradu sukarretan dela, seguru nago ona etorrita, rekuperatuko zela. Rekuperatzen hasi nahi bazun, hemen gaur zuen aukera, otordu ederra jende bikaina, ta bertsolari kantera, berrobi ezautu, muñoa ezautu, enaiz iritsi ulertzera, berrobi utzita nola Kristo, aldegintzun lasartera. Agian horri minpizar baten, helduko zaio eskura, muñoangatik aigera eta, heldu naiz trantze estura, hautzi eta nola hartuzun, herri kastillano ura, gutxienian ura joango zen, misionista modura. Lasarteraino joango zela, misiolari antzean, hemen kalean euskeraz baino, han justu etxean, 21 urte gogor pasata, maixu lanetan trantzean, berriz herrira etorriko da, Lasarte euskalduntzea. Baten bat behintzat utzi beharko du, han ere buruko minez, horretan ere abildadia arek badula jakinez, etorriko da euskalduntzian, mintzatzian eraginez, orduan bizi beharko duarek, 500 bat urte gutxienez. Matusalenen antzera beraz, da luze bizian premiz, Lasarte euskaldun jarriko aldu, gu gaude zalantza haundiz, Lasartean dago berrobi hemen, ta hemen xelebre gabiltz, bukamezketan ezin ditugu, erderaz asmatu biz. Zueke kasta izugarria,
badaukazu esikira, ni behin joan nintzan amezketara, eszena baten erdira, jo itu soilik dakit esaten, egi guztia hori da, ta hoberena erdaldunekin komunikatu ohi dira. Amezketan ta berrobinere erdaldunekin burruka, gerozta gehiago sumatzen dira, hori ezin dugu uka. Erdi parrezka daulizarralde, Oiartzundik datorreta, gu Tolosara joaten gera, dizionarioa hartuta. Egongo ez daba harriturikan, berriz ere Lizarralde, amezketarrek egiten dute, Tolosa aldian galde, dikzionario bana hartuta, Tolosako plazan daude, taitxura ederra ematen dute, irakurtzen jakin gabe. Oso urrut iritsi leike, irakurtzen jakin gabe. Gure Fernando izan genuen, guk horretan adibide. Berrobinere beidatu zazu, artista asko parez pare, dizionariorik gabe egin leike, gaur bat munduaren jabe. Berrobinere azaldu dute, askok nahikoa bertute, personaje asko omen daudela, ala kontatu digute, eskubikonek Bartzelonanen, pasa omen zitun bi urte. Anola komunikatzeote zen, gustora ikusiko nuke. Honek porroak izan zituen, Bartzelonan egoteko, keinuen bidez eskatuko zun, 11 kafe kompleto. Euskaldun batek Bartzelonanen, ez dauka ezer galtzeko, segur